Eko larogeita mazazpiko ma bederatzi zenbatuta. Espainia gogoan ezan berrogeita malau ordezkari izango ditu Europako Parlamentuan. Alderdi Popularrak irabaziko lituzke 16 eserleku lortuta. Hori bai, 8 galduko lituzke 2009koekin alderatuta. Espainiako Alderdi Sozialistak 14, 9 galduko lituzke. Beraz, kolpe handia bi alderdi nagusientzat. Izquierda Unida, Iniciativa per Cataluña Berdeak 6, gorakada ikusgarria, 4 eskuratuko lituzke. Podemos edo alduguk 5 eskuratuko lituzke eta UPYdek ere gora nabarmen, 4 eskuratuko lituzke 2009koarekin 3 igota. Europarako koalizioak eta horren barruan dago Euskal Alderdi Jeltzalea, 3rekin geldituko litzateke, orain urrena 2009an bezalaxe, Eskerra Republikanak 2, Ciudadansek 2, Herriek Erabaki 1 lortuko luke, beraz Josu Juaristi Europara joateko moduan izango litzateke, eta Udaberri Europarrak datuen arabera ordezkari bat lortuko luke. Espainian botuen 1,87,9 dago zenbatuta. Hortxe dauzkazue, Partido Popularrak botuen 1,26, 16 eserleku, 8 gutxiago, Partidu Sozialistak 1,23, 14 eserleku, 9 gutxiago, Izquierda Unidak 1,99, 6 eserleku, 4 gehiago, Podemosek 1,79, 5 eserleku, UPYdek 1,64, 4 eserleku aurreko eta baino 3 gehiago, Europarako koalizioak, Eusko Alderdi Jeltzalea barne 1,5,4, 3 eserleku, Eskerrak 1,42 eserleku, Ciudadansek 1,31 bi eserleku, Herriek Erabakik eserleku bat 1,2 lortuta, eta Udaberri Europarrak botuen 1,9 eserleku bat.